Hau txapela dela bai, horretaz ez daukat zalantzarik. Maialen Lujanbiok irabazi zuen 2009ko bertsolari txapelketa nagusia. Eta hemen bildudan indarraz, grinaz eta postaupadaz, herri hau sortzen segidezagun, euskaratik ta euskara. Uste dut, 2009ko txapela gure belaunaldi oso baten txapela edo eguna izan zala. Berso eskolen mugimendutik sortutako bersolariak izan gera gu, bai ni eta bai gaur egun plazan gabiltzan gehienak, eta uste dut gaur egungo bersogintzaren osasun ona ez da ulertzerik berso eskolak aipatu gabe. Badakizue txapelketa nagusia 4 urtetik behin jokatzen dela, eta Maialen izan da txapela lortu duen aurreneko emakumea. Aurreko 4 ekitaldiak irabazi zituen Andoni Egañari hartu zion errelebua.